Bueno, zu amezketan jaiotze zea? Bai? Baserrin, ezta? Baserriko alaba zea. Bai, baserrin jaiotakoa, bai. Eta 10 senide? 10 senide, 9 neska eta mutil bat, eta ni naiz 8. Orduan, historia pixkat igual, bai. Baserri munduan ez daukat oroitzapen asko, 12-13 urtekin ja jetxi ginen kalea, orduan, nire aizpa, senide zarra, bai, aizpak eta hoi, bai, bizi zuten baserriko zea, ez, baina nik, bueno, ez daukat oroitzapen asko ez dauzkat egia esan. Oso, esate, kontatzeet, ez, juntatze ganen senidek, ez da, jo, ba, ni gauza asko ez naiz batzen baserriko. Daukat gogon, egun baten junginala Belarreta, nire aizpa nagusiakin da. Eta gurdin, osea, beia eta gurdia, ez? Eta Belarretan ibili eta etxean genuen, gurditikan erori eta hankausi nula. Hoi gogon dokat. Baina egia esaten nahi bazu, ez dazkatola oroitzapen gehiegi ez dazkat. Zuk ukutein jaiotako zea, ez? Bai, Eta zenbat anai arreba zineten? 6. 3 neska eta 3 mutil. Ni zaharrena, bai. Bueno, zu albistegin jaioa. Bai, 76 urte? bai, Zenbat anai arreba zineten? 7. Ni bigarrena neska. Bi aizpazarrenak, gero anaia hil zana, lehen urtien. Gero Bizkik, Javier, zautu zen duzu, Javier aurten hildana. Gero Pilar, Anderinua. Bilaunako Jesusen bihotza lan aitzen zuen, guere hil zan. Eta azkenik deu anai, niko 20 urte nitxunien, jaio zan anai gazte bat. Alzagaraten bizia. Anai txikina, goetxeko zea gu izan zan. Gure ama berroita, ara, bera, Aitziberren urtekin, Aitziberre gauri itzi izan duen urtekin izan zuen ama. 7. berroita 6. Eta baserritik bizi zineten? Gurasok eta baserritik? Bai, basarri txikia, behi bat. 14 urteako lanea. Eskolatik edatuta altzantokia. Baina etxeako ite zenuen? Bai, Eta batza eta... batza eta behi bat izaten genuen da. Zure aiteak nun itezun lan? Zentralen. Eta baserriko martxa amake amatezun? Bai, ez haundi jatzen da. Gero atxarra leguan itezun lana. Baserritik bizi zineten o gurasok? Bai, basarretik bizi ginen gu. Zea, urte askua beintza bai. Eta basarritik eta gaina ni 2 urte eta 4 eta 6 nitxunien, atxean mendien ezautu nun, iken zaiten. Alusien. Alusain gozuzu zein da ni baino. Alusien atxea ezautu nora jute zan, eta han pasatzen zituen, astia, eta gure amazana jute zan afarilea eta matea, eta gu txiki-txikik. Zenbat urtekin hasi zinen eskolan? 6 urtekin. Da, 14 gehatu. Oinez, jongo zineten? Bai, 2 buelta. Bazkaltzea etorri eta bazkalduta berrizun. Gezkak goiko eskolan da, mutilak behian. Aparte izate ginen, rekuerdo txarrik ez dakat. Maestra errenterikoa, Mari Pilar, oso maestra hona zanua. Eta gero bestiarke bai, Jose Paudonos bilaunakoa oso... Rekuerdo txarrik ez dakat ni maestra gine. Erdera zenbate zenuen? Bai, Eta zuek etxen dan euskera zingo zenuen? bai. Erderaz ez gedunik ezi. Bai, eskola moldatze ginen. Gen tartian euskeraztak maestra gine. Eskolan ikasi zenuen orduan, erderaz. Bai, pixkat. Gero neskamere ibili nintzen da, han erderaz ikasen. Nun ibili zinen, eskame? Tolosan. Famili batekin, eo? Bai, fabrika San Joseko nausikin. Han belauntzaldea abituta txaleta gado, oanean dugu. Han, Zenbat urtekin, juntzinan eskame? 15.
Edo plazan eta ibiltze zineten? Bai, edo bai, gehiago- jolaste ginen, bai, plazan... Bueno, nik eskolako oroimenak ez dauzkat oso ona, porque eduki genuen maixu bat, garaia eta, bueno, maixu horrekin pasazian, ez dakit zenbat generazio pasako zian, nire senide helduak, zaharrenak batzuk behintzat behakin ibilizian, eta zan tipo bat, baino ezintzea imaginatu, matxista, osea, zan, erabat matxakatuta eukitze zizula. Egurra ematezun. Egurra ematezun, ni ez ziten eman, baino nire klasen zaudena bat baino gehiago hiletatik tiraka ibilizun. Osea, eukitzezun regla leheno bazian nola, regla luxe batzuk. Horrekin, bueno. Eta esan, esate zituen, astakeri guztiko, osea. Orduan, alde hortatik oroitzapenak oso txarra dira. Baina gero jolas orduan da, brille, koatze zate brille, ez dakit bakizu. Ibiltze ginen, pasatze egin du, eta holako zeak bai. Baina eskolakoa nik uste, gero esango dizut igual, baina ikasketak utzi nituen 14 urtekin, alde batetik lagun batzuk urtebete o 2 urte zarrago nituen, eta hoik eskola utzi zuen eta hasi zian lanen, eta orduan zeukaten dirua. Eta gu diruz oso justu. Eta alde batetik eskola utzi eta garai hartan lanea izatezan eskame, etxeko lanak, para de kontar, claro, ikasketak ez dauzkatzen. Eta gero beste aldetikan, maixuan gatikan. Claro, gu 14 urtekin ja amezketan bukatu itezen du, baina holako zea txarra neukan, maixuakin, nik eta herrin galdetzen badezu denak esango dizu. Don Prudencio López de Ipina zan. Gogo daukau oso. Eta orduan hoxe. Ikasketak hortxe bukatu zian nik esan nun, kanpoa joan behar ginen ikastea, eta etzekizun ze izango zen, holako maixu bat o maistra bat, orduan maixu eta maistra esate zen. Eta hor bukatu zian, baina herrian lagunakin da horitzapen hona dauzka. Eskolan zenbat urtekin hasi zinen? Ni 4. Hortan bai, guk eskola joan berri izatea egin dune, goetxe eta mai eskola lehenbizikoa zen. Gerokuak. Eta intxorrondino nintzen niene, juten nintzen intxorronditik eskola. Bai. Guk ez gendun karreraik ikasi esan, bai, maestrak. Bukaeran da Zaranzabe, sois muy listas, deberíais de seguir. Baina, ez zeon, karreran ikasten azteko diru igure txien. Pilarantzat, txikinantzat. Izan zan da, bueno. Nola zan, eskolako martxa alkizan? Alkizako eskola, pues, Zenbat ume o... behien mutilak danak, 4 urtekoak eta 13koak, eta goien neskak. Eta neskak, negun, udaran, egoten ginen, zuen etxe alderditik eskola handi bat zan, gela handi bat, zuen etxe alderditik, eta udaran da, egoten ginen. Baina negun, hotza zan, eta urdun, geho, plaza aldea zuen, beste gela batea pasatzen ginen. Eskola berotzeko zuzarra, hua maistra juteako bero indajarri, eta hua behan eixeite harki gartzen zan. Kaixo mote. Eta zenek piztezun? Sura zenek piztezun? Zu txandaka guk. Egurrare, bakoitza bere txanda tokatzien, etxetik emate gendun, Egurrare bai. Da garbitxu berez, no te digo, gure kontua. Eskola garbiture zuek? Bai. Eskola erderaz? Erderaz, bai. Erderaz, erdalduna zian. Gero beste maestra bate hontzan, Irene, hori da erdalduna zan, eta Mertxe ere bai, eta hoik erdalduna zian, hasi que erderaz. Eta zu eskola jaistezeanen erderaz badakizu edo... Ba ez. Baina, bueno, besteak ere denak antzekoa ginen, esan nahi dut, herrian denok antzerak abiltzan, orduan bata besteakin, eta bai. Gero gure etxetikan, burruti xamar zan, eguardien bazkaltzea eta etortzeko, albizetik eskola da, katalan deikuak nik Jose Ignacio lehengozu badet, haren ama albizeiko zan,
eta gure ama jartzen zion kanpasuan bazkaria, da katalan da ingoizian kanpasu utzi, da gero behotze zion izebak, eta katalan egin bazkaltze gendun, behak inbesti egin batien. Ezkeinan etxeatortzen bazkaltzea. Gero atxaldien eskolatik atatakoan bai. Da, gure eskola hola izan zen. Aliatu ginen, aliatu zertifikatu de eskolari da atean nun, hortik aurrea. Oain, ez dakitelako eskolaik ez dut galdu ezer, Eta erderaz ez dakitelako ere ondo, ez dare. Moldatu naiz beti. Erderaz eskolan ikasi zenun. Erderaz eskolan bai, ikasi gendun. Eta esate dizut amaren oso ondo itxezuna zen erderaz, eta amake jakutsi ziun. Baina eskolan, klaro, esate ziun guri maestrak, vosotros don erderaz ikasi gendun. Vosotros el euskera ya sabéis, tenéis que aprender el eldera. Eta zenbat urte hon zinen, neskame? Eta bai, 3 urte, jo. Zuka kozinan, aiatzen zen, Bai. eta beste bate bazan, zerbizari biginean, astia eta jaia. Jaiane, bazkaldu eta zukaldia jasota atea, baina gero gauian junta afari jaman behar. Eta zeite zenun orduan, igande atxaldetan jai esango deu, Bai, eta etxea bueltatze zinen, Etxea- o han ingurun gehatu, o zeite zenun? etxea buelta igual jetun. Azture itxez ezkit eta 3 urte holan. Eta hemen inguruko orduan neska asko ibiliko ziren neskame ez, Tolosan, o Donostin, o Bai, ohitura zen, baserritako bai, basarri. alabak Bai. ez, neskame jutea edo. Rekuerdo hona daukezu, neskamela, Tolosan, Bai. Alkizati Tolosa jetxi, eta Bai, ondo joan nintzen. Ondo joan nintzen, zeak, zezango zut, hola, kejatzeko zeik ez, neskame, txoko Andrez, neskame. eta kozinan esan duzu. Bai, Orduako bazenekin kozinan, o han ikasi zenun, o han ikasi nun. hor, 15ekin, 18 Bai, gero, buelta hortan. hogeme iruratikan, hogi jotzen arkiza ibili nintzen. 2 urteo, Eta hoi nola zen? astuakin, airuran hartu eta pasaizuan tokatzen zean etxetan, uzten nun da gainun zian, herrin uzten txu. Ostatun, Okindegin hogik hartu eta partitzen, bai, astoakin. bai, Astoa etxeko izango zen, bai, noski. Orduan astoakin jetxi, bai, hogik hartu eta eta alkize jo. alkizan partitze zenun. Alkizan partitzu, hemen pasaizuko etxietan hartzen izan gainun zian, ostatun uzten itxun denak. Eta hori ze izatezan, asto gainen, o oinez gehiago? Asto gainene, bai, Eta hori zertzan, eunero? eunero, Osea, gimnasia ona ite zenun, bai. ez? Jetxi eta hilo. Eta oain bezala karretera ez, bide zaharrian. Gure izeba ezkondu zen, osea honen amona. Rosariton da ama, ni 8 urte nitula. Baina bitartian, gua albizte nion zen, nire jaiotzen ziren. Eta guk aregin loitxe gendun. Eta gendun izeba bigarren ama. Da ni zera entxorraldia, pues, torren izan, umia jaiotzen hasi zienean, izeba pixka launtzea. Da gehiago esatia nahi batzu, bueno, ordunen una hainbeste sentitu igual aman da falta. Ez. Oain igual gehiago, eta den hori bai, nik guztioekin, 12, 13, 14 urte, ama biharrekoa dan garaian, nik amik ez nin bai izan da. Izeba oso ona nune, oso ona, ua mundu ontatik juntzan nien, ni pasaeten momentuik txarrena pasan itun, oso gazte juntzan, 50 urte egin guri izeba. Eta netza zan, bueno,
danok gendu izeba maikia, Da, nik oik zaintzen ditun, esaten ziren izebak, Rosarito eta. Beno, Begoña, zuk ura irakin, kasuan da, oinbesteainoko raia ontaino jarri, uda, eta gero pote ontatik, hautsa biro irukutxari ikauztak ez esaten ziren, bota, nahastuta eman. Da, nik gumiei eman, eten hilen, Behatzi eta 10 urtekin biboroia. Eta gainentzeko umia zaindu, eta loarrazi, eta danak. Bai, gaur egundi behituta... Gaur egun behiratuta, gaur egun Ziurteko ume batek olako zainketa... Baina behira, gauzpat esango izu, pixka gauzpat ikusten nahi detu baina hemen. Gure igotzek, manun zarrenak, auritzi, jana nola emate jon? Nola eman? Desatet, orduan, atentzio gutatzeet, ostra. Nik hola xaiko nion. Hola xaiko nizani. Biboro ja ez, baina pure, marabile emate jo. Eta gero ordune 14 urtekin eo, lanea. Bai, bueno, nintzen zeitu nazi, igual aizpak ume zeuzkan, ere hilo zaintzen da, aizpai launtzen da bili nintzen horrozean, baina gero ja 16-17 urtekin ja, bai, Tolosa etorri nintzen etxe batea bai. Umeek zaindu eta etxeko lan egitea. Eta pozpozik. Zure diru bazokazun, eta Tolosan, klaro. Eta amezketa jute zinen lota edo... Hasieran bertan, interna bezala. Bai, igual, 3-4 urte nituen interna bezala, eta gero bai, gero ja arratsaldetik libre, eta etxea juten itzala bai. Hoi oso zea izan zen, oso pozgarria. Atera txalden lauetan, eta ja libre, urrengo arte, eta... Eta gero, hasi zinen lanen, Subijanan. Bai. 2 urteo pasan ditun. Tela haitze zanan. Da makina batien, arila pasatzen unik, beste batek bestia. Eta tela joste zen hor. Ez josi ez. Bueno, telain. Makinak. Bestia egite zuen, nik arila iten hor. Osea, hiliak inbezela arila, eta gero bestiatek tela, eta langile asko ziren. Eta gurasok batza taite zuen, esan azoka saldu eta hola ere bai, otxeako gehiago? Batza gehiago etzan itxen, baina saldu, hombre, saltzea, amare bai eta nire bai. Hernialdetik barrena astu egin Tolosa. Zer saltze zenuen? Patata eta sarrak eta aranak eta genduna. Berdura asko ez. Oain iteue bardura asko gue basarren, oain asko. Orduan etzan hain beste. Baina horrek harrapatu ginen. Astian 3 egunetan Tolosa, Hernialdetik barrena astuekin. Kargatuta, eman da kargatuta, ekarri, klaro, janari jetxeako. Eta Tolosan nun saltze zenuen? Tolosan nun saldu? Dendeta o... Ez, plaza. Etxeta o... plaza, azokan. Astian saltzeko leku ba ez dakit, nola espliketuko izaten. Plaza Berria, Tolosan. Eta gero haren atzian, eskaila batzuk gora eta bada edifizio bat. Han BBB-en, zian, buelta guztien karnizerik eta hola, eta gero erdin, basarretarrantzat. Eta guk astuak inara jun, astua deskargatuan, gero astua emate genuen zeharan, Plaza Euskal Herria. Han astua tubo batzuk eta bazian, lotu, eta berriz plaza. Gauza saltzea. Ligoteoa nola izate zen? Oso horitzapen hona dauzkatu. Gu bizitu gendun, hombre, bain gaztei egotekea. Jo, nola junleike, holako lekuta festa juteagatik, eta gu igual 16-17 urtekin mailoa zea juteginan, baina autoestopein da. Osea, etzekizula zein tokatuko zen, han guiko puntaino, baina eta herriko festetan bai. Pasa genitun festa guztik, bueno, bai. Oso. Egia esan gazte denboan etzako oso nahi izan zen. Asko disfrutatu genuen. Bai.
Eta festa ze tipo izate ziren? Herriko festetan... Bai, herriko festetan gu normalen jute ginen arratsalden. Maioak, diskoteka... Maioa diskotekan, kontzertu, etortze ziren hor famosoak, ni dauzka Demi Russos, eta uste Julio Iglesias bai. Zein gehiago, bai, ezagunak, bai. Duo Gala, rantxerak eta, bai. Bai, asko tortze ziren, ezagunak asko tortze ziren. Baina, dantza eta dantza, Osea, etzan beste... Orduan ez genduen alkola jaten poteoa, orduan zan, dantza. Neskak. Neskakin, gero mutilak etortze zian, favorezezke, batzuri bai, besteri ez. Bueno, orduko gazo zen. Hori herriko festetan ere bai, Eta Beotibar, Tolosan. Tolosako Beotibarren bai, eotezan igande arratsaldetan. Gazte denboran eta festetan eta ibiltze zineten, herriko festetan, dantza jute zineten, nola izate zineten? Herriko festetan eta ingurukotare, bai, anota, astiezu, oso gogoko, hortikan aurrea, bila ona, irurare ezkentun gogoko, alegrien jore jongo ginen igual noizpatxe. Baina, oituitan, bai, astiezu festa, bai. Ez que astiezu festa, a ber, astiezu festa jute ginen igandero. Porque astiezu neotezan, aietxaldian, soinu jole bat. Manolo esaten zilena, oso soinu jole ona. Eta jendia dantzan, claro. Eta guk jun berri izate gendu, egile esango izu, goizien, goizmeza esan dizu, zazpiterritan, atxaldien iruterritan, bezperak izate ginen. Salberre gina eta oidana kantatu, bezperatatik gatea eta astiezua, oinez besta. Da. Deskuiduan, bezperata jungabe, astiezua juten bazinean festa, erretori egurrun geunian, ez da gen, nondik ikuste ginen, baina esaten zion zer, atzo festa bai, baina bezpereta ez, baina gu jun itxe ginen. Da dantzan itxe gendun, da geho etxea, bakizu, garai hartan bakizu, neska launtziak eta izaten ziren. Zeo zer balin bazan, motuan bat emate gino, bestela, eta xixian hola dozen erdiota osatuta eta bestela oinez, como sea, baina etortze ginen mitzat. Da gara etorri berezete gendun etxea, Aimaritako. Hortan gure atxea oso zorrotza gendun. Etxeak etortzeko horari jokin, bai. Dantza jaitan soinu bat jotzen zuen ikilikuak Martinek eta sueltua bizkat. Baina Aimaritako etxea. Alkizan soinu bat bukatu arte, 20 urte ginen nintzen aurrena. Festetan. Eta nun jotzezun, Ikiliko Martinek plazan? Frontoian. Baina izer, igandero? Ba, igandero. Eta gero limosna bildu eta atuz zezan. Eta jende asko biltzea altzan? Ba, etortze zian, astiezutik eta zatik eta txapela pasatzen zuen, da altzunak botatzen egin, gero guap atuz zezan. Eta izatezan sueltoko dantza? Bai. Inin behar, agarrau, hemen gua, koñatak, astiezun San Pedrotan, agarrau, baltzian da, enteatu parroku eta urrunko jadian, gradan, erdi-erdin, bi esku zabalduta, mesetako den guztintxe. Goizien sortzitan, kometzetan. Kontu zibili barren zeon? Bai, atzean. Gero, pues, atxaldian festa ateatzeko ere, burua garbitzu, da rulua jarri, da sekadore egez gendun, da labian burua sartuta lehortzen gendun. Plastikoekin labian bazterrako, hilieke antzi, atxaldian kriston tontorra jarri, eta zine leidurra bostetan. Aire izaten hori jokin azita gero. Ni honen etxien egon izan, baina honen atxona askotan esan ziren hemen atxona matxien benetan.
Beak ebaini eta Begoña, dana lanare ez ginizun eman, Nobilu ere etxia bilatu zen dune. Eske, klaro, beste bizitzeko, Nobilu ere gure etxia bilatu zen dune, esaten ziren da. Bai, eta nobiluak gaina zini izan arte, bostetako zinea lehidorre. Motuan. Eta gero ezkondu? Bueno, berandu. Garai hortako igual berandu xamar ezkondu ginen, ni 29 urtekin ezkondu nintzen, eta, bueno, nahiko normalean jendea lehenago ezkontze zen, baina, bueno, ezkondu, eta, bueno, Jose Ignacio Alkizakoa zen, hementzeukan bere etxea, eta Alkizara, etorri nintzen, mentxe tokatu zen. Ezkondu, eta guk andoainen hartu gendun etxia, bizken ere gizonak labor denien lan haitzezun, eta motu azun. Eta, klaro, aldan ondo nien etxia, Bazkardon, andoengo Bazkardon, legik itxusi nien. Bazak izuk ez disgustua bizitu nintzanan. Ezkon berri izango nintzen, baina ni hemendikan Tomasek, koñaduak kotxien, eman ginen oporrak eta dana bukatuta, eta ni neharrezun izan, Ezkon berri izan arren. Etxe hartan sartu inbertzan, barrillo hartan. Esate izut. Zazpi bizila, eta izan ginen da, gu bakarrik euskaldunak eta gaiztuak gaina, Kastelian, gaina gaiztuak ginen. Nik handik aldein nun, bueno, nire gizonak hasi izan, beak hartu zuen alde izateatik, baina ni nez hemen jubiletuko, Ni nez hemen jubiletuko jeun erosatezun, da, azkenien, beak hartutako dezizio lehen horrezan, da, ua saldu eta, hau, anaiak terrenua zatu zion, da, hau ingen du. Da, nik uste egin deun gauzi gobena, ni hemen digan emateko gauza asko hain du berkoi. Ni Alkizan oso guztua bizitzen, beti. Nik Alkizan jarrikoet, goi-goiko muturrien. Gaina oain Alkiza dakau, de lo más bonito. Alkiza, taberna ere dakau con mucho esto. Da. Eta gero, hor lanen ibilita gero? Hone etorri eta ezkondu eta hementxe pasarrin. Kukutegitik, honea, bertati berta. Bai. Valladolizen, egin zen dutela Ez eta biagia 8 honean, bai. Bueno, garai hartan izango zen zerbait, Valladolidaino jutea, ez? Koña eta moja gendun da. Komentutikan Eliza eta Elizatik hotelea. Antxe, 8 pasaginen. Trenez junda? Bai. Tolosatik? Bai. Eta gero ja, hemen Alkizan. Gero hemen. Eta baserrin zen martxa, batza edo ganaua, oze izatez? Ganaua, batza gutxi, etxeako hau guainako. Zena bilo bakarrik ginen da, ganaua, ez nia atatzen genuen, karretera. Eta bila etortze ziren? Bai, horretzerua bila etortze zen, kamionakin. Eta zenbat behi, eukitzen zen ituzten urduan? 6. Eta 6 behikin atatze zen nuen? Bai. Eta gero, zenbat seme alaba euki dituzu? 5. 5. Zarrenak? Zarrena zer da? Mutila? Neska. Neska. Alaba. Bai. Eta besteanak? Mutila dira? Bestiak 4 mutil. Ia. Atzenekua bizkik. 13 urtea. Lenguak 13 urte zitula izan ditun bizkik. Hiltzia ene pentsatzen. Zeba? Eta gipa. 13 urtean egon da berriz. Uste gabian etorri ziren da. Sorpresa. Ondo etorri ziren da, ondai eta...
Eta noski biskik, baina jakinez, biski ziela, ala? Ez. Residentzian, mailan, zesari egingo ziela banekin, da uitia juntzien arte ez. Eta? Ondo, Sorpresa eta bi. bai. Amak esan zian, bi mutiko esgarri izan dituzu. Bai, bi katakume. Nekazal turismoa, belaxe ez? Ba, nekazaturismoa bai, bueno, claro, Jose Ignacio ja obrakin pentsatzen hasita zegoen, porque etxea aspaldin obrain gabe, eta berritu beharra, eta bat eta beste. Eta orduan, ezkondu aurretik hasi zen arkitektokin, da, claro, egiteko proiektuak eta zer egin zeiken da. Eta nik uste eta arkitektoan bidez izan zara, ba, holako etxea handia eta eukita berretzan animatzen, nekazal turismoko hasiera zian, orduan. Eta zatik etzan animatzen, da, hola, eta, bueno, behiratu zuen pixka, gehiena behak intzun, egia esan, ezkontzeako zan, da. Eta gero, ja, ezkondu ginenen, ba, bueno, erabaki genduen, bai, bueno, harriko dugu, gela batzuk, eta nola di joan, eta hortikan. Nik ere lan ez nuen egiten, orduan, diru sarrera batzuk. Horren martxazuk hartu zenuen. Bai, etxeko jendean zehatzea, bai. Egia esan, lan polita da. Jende pila bat ezagutzen zu, histori pila bat, gero mantentzen zu, bai. Jende askokin dauka relazioa, baindikan WhatsAppetik, eta segitzen du etortzen. Osea, batzuk baindikan segitzen du etortzen. Lehenengo etorri zian gurasoak, haien seme alabak beren umekin etortzen dira, oantxe ondia, apartamentutan egon dira bi gazte, osea, bi famili, beren gurasokin etorri zian hasieran. Eta ja beren umekin da den. Alde hortatik lan polita, bai. Lan lotu da edo... Ez nuke, ez nuke esango, Hombre, daukazu, adibidez, logelak alokatzea dituzunen, daukazu, gero gela hain behar dezu egunero, oie hain, bainua garbitu, baina hori bukatzezunen ja gero eguna, ez da oso lotua, A ber, ordutegia, sarrera ordutegiak, eta hori pixkat euki behar dezu, baina, bueno, nik uste lan guzitan bezala, ez, bere alde hona eta bere alde txarra. Baina ez nuke esango oso lotua denik. Zu jostune izan zea, urte askoan, jostune izan zeala. Bai. Amakin hasi zinen ikasten? Ez, ni ikasten, bueno, bai, behiratut ingo jonari, baina ni ikasten Isabelekin. Lapaizan arrebakin hasi nintzen. Eta esatizut oso ondo moldatu nintzen behakin, oso ondo erakutsi zian. Eta gero aparte titulu bateatzeatik, nobilua soldadu nekan garaian, jaitan da, por correspondencia, tean un titulo de profesora. 19 urteko banun, eta ez ditareak akso zerbitzu nahi, nire kontua zer jarri berri izan banun, bihar nun, baina nola dendako jostea bai nun, pues ez nun bihar. Eta nahi dendan, pues, hartze zizkiren karguk behak, neurrik, eta gero nahi ematen zizkien, holako modelo, holako neurritan. Batzuk probatu eta itxen ditun, bertan pisua zuen, han probatzen ditun, beste batzutan probatu gabe pila. Hola, batak eta bintza probatu gabe. Da, esan dena, juten izan larun batian, entrenatzen ditun, berri ekartzen nun, tejidos mari. Tolosan, oain beste denda bado, arropa denda bado. Horu zereko drogeri jan onduan. Antzan denda, Tolosan denda asko zientelak. Eta araixoko inun, pues, desde los 19 hasta los 51. Eta tarte hortan izan nun, linfoma bat, jokin bat, eta ordu naiz kimi hartzen atxu lan nahi nun. Da dana bukotu nituen garaian, hemen guesemiak eta esaten ziren ama, nahiko lan indezu, ez dakau necesidadeiak eta utzi inberdezu. Baina utzita ez hasi hemen, zera, inigoan ez dakiz zer da, buruti zean da, bildurro izuen oik, ni hasiko ten izan pixkat, nerviosa eta zean alana iztata, baina ez utzi nun da. Banitxun utzita ere batzuk esaltzen zizkiena, bueno, berrobiko Andre bat, banun, ez goina, nekin, oandi beste urte batzutan segizazu,
Ni gusto osteizkiezuta, zehan datan. Pixkatien haitu nintzen baino ez utzi nu. Nobilen soinokua bat josiet. Aizpai, rosai, zuk ezautuko zu. Ari, soinoko politxeskua. Urdina, da geobanatu zan. Pein izan nio, nahi zani, nik hiri josi ninen bat soinokua bodakua eta gustatuko litxeitenak enbanei rekordotako eokitzia eta. Rekordotako? Nik tia ninen eska soinoko hua. Así que bat inun, ari itxi nion, oso politia. Da, gaien ziren, bueno, beti haitu naiz. Beti haitu naiz, oain ez hau izate beti tartien. Beti. Eta horre... Eta asko gustatu zei jostia. Dendako lan hortan, emakumentzako... Bai, gehien emakumentza, bai. Umeek igual, bai? Ez, emakumentzat. Emakumentzat eta enpresatako, eta pasalaneako, eta kanguruseako piezak ekartzen itxun pila egiten nien. Enpresaritako, da. Dana probatu gabe, ez izaneko pastelerikoa ire danak, nire kontu izaten zian da, nik, bai lan hain sentidu guztitean probatuta eta probatu gabe. Madrinantzako soinokuak, eotrajiak eta batak, eta mantalak igual, denetik. Denetik indet. Orduan, zuk soineko bat utxetik iten duzu erras. Ni pai, nik ez da patrollibier. Eta patrollibier soinoko iteko. Akordatzen zea, umetan zertan, ze jolasetan ibiltze zineten? Ba, Galtzen duten hola jolasik, gaur egun jazti ingo igual, baina hola jolasen bat orduri ibiltzen zian, txinguan da, soka saltuan da, hola. Baina ni gutxi, zatikan eskolatik etorri eta atxai meriendea matea jumbierzaten du, zentralea. Eta eskola juteako gozaia. Eskola joteako zentralea gozaia eman, eta gero eskola handi gora. Oi, eunero. Bai. Beak amatietetzen gustatzen da. Oi, ezigitzen zion. Nola imaginatzen zure burua, hemendik 20 urtea? Ba, espero eta osasunakin. Aurreneko gauza hori, osasuna ona eukitzea, eta gero, ateratzea pixka, lagunakin, edo, kafetxoa hartu. Ez dut eskatzen gauza hondik, egia esaten nahi bazu, nire bilobak espero eta bilobatxo batzuk eukiko itutela, eta familiakin, nire seme alaba eta bilobak eta senarra eta denok, ondo eotea, eta gozatzea bizitzaz gauza hondirik gabe, Nik ez diot bizitzai gauza hondik eskatzen. Ez dut eskatzen, ez dakit noa jutea hemen ingurun. Eta, ja. Askotan, bodatan askotan. Behan dengo danetan, boda guztitan, alabanetan, eta nik kantatu asko. Asko gustatu zait kantatzia. Eta ze kantatu? Maitia nuntzira, nik ez zaitut ikusten, ez berririk jakiten, nora galdu ziren.